Ikastetxean kazetari lanetan aritu zarete? Erreportajeak idazten? Podcastak grabatzen? Aldizkari digitalak egiten? Kazetarien egitekoa gizartearekin konektatzea da. Horretarako gakoa da lanak ikastetxetik kanpo ere zabaltzea, eta berria ikasgelak aukera hori eskaintzen du. Nola? Ikasturtean zehar egindako lanak berria ikasgela sariketara aurkeztuta. Beti esaten digute parte hartzea dela importanteena, eta bai, bidea da helmuga. Horregatik, aurkezten diren lanen artean sari ederra zozketatuko da. Ontza abentura parkera bidaia ikasgela osoarentzat. Animatu eta bidali lanak ikasgela abildua berria.eu selbidera martxoaren 31 baino lehen. Izan kazetari berria ikasgelan eta zabaldu zuen lanak ikastetxetik harago.